Berria FM. Berriako podcasten lista. Opalea! Berria FM. Berria FM. Urteko lehenbiziko aldia izanik ere, benetan diot erreparoa ere ematen didala saioa urte berriari loturiko zorion mezuekin abiatzeak, uste dut horrek guztiz kadukatua behar lukela dagoeneko, beraz alde batera utziko ditugu formalitateak, baina hori bai, behintzat bereziki kariñoz agurtuko zaitut lehenbiziko aldiz 2026an, Uxue, plazerra da zurekin berriz hemen biltzea. Zer modu zabe? Ongi, lehenbiziko aldia esanen dugu mikrofonak piztuta, bestela elkarra agurtu dugulako, baina, plazerra nirea ere ane, 2026an berriz hemen zurekin, eta zen moduz, zegi galdera trampa den, zakit puntu bat baduen hortatik, ahotsa, uste baino bekiduta ahotsa, baina ahotsa izan da premiazkoa da erantzutea, zen moduz? Ez dizut horregatik galdetu, baina, ahotsak ere engaina dezake eta kasu honetan orangaizki ez gaude, Ez, uste nuen okerrago gonen nintzela egun hau iristerako, baina ez, ala balitz dena dela, engainatu balezake, ez? Ahotsak izan ere, berriz hasiko naiz barkatu peitu, ze gainera ez pentsa, gertatuta ere ez dut urtea ezkorregi hasi, beraz ez dut bide hori hartu nahi. Hemendik gora. Bai, gainera, literalki, 2026 horrela hasita, aurten jada soilik, obera joan zaitezke Uxue, hemendik ja dena gora. Bai, da dena dela, inor, ez adin larritu ez dut uste, baina, gertatu zaidana da, dudarik balitz, deuslarririk ez, virus bat edo, gripea virusa da. Uste du bai, ez? Gertatu zaidana da virus bat edo izan dudara, nik lagun mina, hainbat egunez, oheraino sartu zait. Eta baitu, egun hauetan, hori bai, lagun bati esan nion, gauza bat, eta egotzi zidan, ezotean nintzen ari gehiagizko dramaz, izketan. Baina neurri baten iruditzen zait alakoetan, ohean botata egoteko beste deustarako balio zuzun egun horietan, bizitzak gogorarazten dizula, zugabe ere segi dezakela, ez da, bizitzak zugabe ere alduela. Beraz, hartu lezio hori nik. Pixka dramatika bai jarritzarela, Hala ere, igual Olaien Ziarte kantatzen duen horrekin ere, ezakit, adierazi daiteke kontua, ez? Alegia, ez garela hain bereziak, ere. Ez, baina benetan diot hori nik aurretik ere banekiela, ez gara hain berezia, kasi inor ez da hain berezia, baina bai, honek berretxi egin dit ideia hori. Dena dela, eta arezazu hau lore bezala nahi baduzu, bizitzak igual segi dezakezu gabe, baina podcast honek ez. Pentsa, ni hemen bakarrik tartarrean bestela zehaz perdura. Gaizki? Bai, aukeran beti konpainian nahiago, ez? Beitu, orain hori diozula, itxoin, badut erremate perfektua hortarako, eta bihotzak zuretzatean, baina bazen iragarki bat oso ezaguna, ezakit, gaztelaniazko leloa zuen, euskaratu zuten ez dakit, baina konpainia aipatuta esaten zuten, 2 kabitzen diren tokian, 3 ere kabitzen dira. 3. Bale, bai, harrapatu dut, eta erantzuna da, bai, sardaria. Berria FM. Berriako podcasten lista. Opalea! Berria FM. Izan ere, zertarako berantetxi entzulea gehiago ez da, zuzenean esanen dugu. Gaur ez gaude hemen bakarrik, Olatz, Obejero, Alfonso, zinemagile eta ikerlari nafarra dugu gurekin, oraintxe azalduko dizuegu zergatik. Olatz, kaixo, ongi etorri. Kaixo, egunon. Jakin minez Olatz eta hasi baino lehenago naizta ez duen zerikusi handirik, orain jorratuko dugun gaiarekin, baina zu zer zara urtea irailean hasten dutenetakoa edo urtarrilean egiten diozu, ez? Aldi berriari, ez dakit fase aldaketa hori noiz hasten den zuretzat, ez? Egia esan da azkeneko urtetan hainbeste gauzetan ibili naiz, sentitzen dudala ez urtarrila, ez iraila ezekin noiz hasten den, noiz bukatzen den, baina benetan azkeneko 3 urtetan izan dira, jarraian ez dudala inongo
oporrik eduki, orduan ere sentsazioa da, 3 urte, behintzat 3 urteko urtea. Masa bat ez Bai, dira. masa handi bat eduki dudala, Ai, ama. gelditu gabe. Bai, ze gainera, bueno, urteko 6 hilabetetan gauden baino gehiago, agian importanteagoa da zeate gabiltzan isten eta irekitzen une bakoitzean, eta zuk olatz hain zuzen ere udazkenean jarri zenion azken puntua fase garrantzitsu bati, azken urteotan diozun bezala okupatuta izan zaituen zereginari. Bai, hori da, bai. Abenduan, bueno, poz-pozik, tesiari itxiera eman nion, abenduak 12 tesiaren defentsa eukinuen, 4 urteko lanan ostean, orduan, bueno, momentu honetan egia esan da, lasai, pozik, eta, tesiaren inguruan hitz egiteko gogo handiekin. Azkenean pixkatez akademiatik ateratzeko tesia, eta bueno, hitz egiteko azkenean eretza garrantzitsu bat zelako tesia akademiatik ez ateratzea, eta bueno, jendearekin hitz egitea eta ezagutaraztea. Eta, bueno, hain justu ere, dudarik balitz, tesi hori dugu gaur, jorratuneko genuken gaia, doktore tesi hori, aitzakia horren bueltan izanen dugu gaur Berria FM saioa, eta, bueno, askateizko igual izenburutik beretik, ezta? Ze, bueno, honela dio izenburuak, honela euskaratu dugu behintzat, ia Euskal emakume zinemagileen ikusezintasunaren genealogiak, Janik Belonetik hasi eta Kimuak programaren lehenbiziko belaunaldiraino. 1947tik 1988ra. Hori izenburua, hori izan liteke lehenbiziko amua, olatz, gutxi asko, ez dakit zera esan genezaken zinemaren historia ofizialdean, Euskal emakume zinemagilek izandako, bueno, ikusgaitasunik eza aztertu duzula. Olako zerbait. Bai, primeran esan duzu horrela da, eta batez ere, tesia hasi zen ikusezintasuna asko interesetzen zitzaidalako zergatik ez, ikusezintasuna. Eta, ideia horrekin ez, nire kasua izan zen, unibertsitatean, zinema historia ikasi genuen, gero masterrean baita ere, baino unibertsitatean gertatu zitzaidan, zinemagile guzti horien artean ez egoela emakumerik, eta zer esanik ez emakume euskaldunik, hain gertu egonda. Orduan izan zen gauza bat, bapatekoa, nire kabuz, hasi nintzela irakurtzen, sare sozialetan, interneten bilatzen, emakume hau, bestea, Maria Luisa Elio ere horrela topatu nuen, gero ez, hitz egingo dugula pixka bat, baina, horrela hasi zirela gertzen, eta horitzen naiz, orain pentsatzen du, jende gehiago ezagutzen duela, baina Alice Guiez, izan zela lehenengo emakume, pelikula batez, pelikula ezin zaio pelikula ditu, baina bai ez, behintzat, intentzio zinematografiko bat zeukanez, pelikula batez egin zuela, eta niri unibertsitatean ez idaten Alice Guiren inguruan hitz egin, izan zen gero masterrean, ez? Orduan, ia modu militante batean ez, nahi gabe esan nuen, eta nun daude, eta estentzea begiratzen, bilatzen, eta ez dago ezerrez, esaten zu, ostras, eske nun bilatu dezaketez emakumeak artxibotan ez daudenean. Orduan, pixkat hortik tiraka ez, nahi gabe esan, bagian pentsatzen tal, eta orduan agian tesi bat egin dezake, eta kaso, eta... Izan ere, kasu honetan, ikusezintasuna ez da tesia bukatu ondotik ateratako ondorioa, lehendik ere bazenekien, zoritxarraz bazenekiela, eta esanen dugu gainera, historiako emakume zinemagileak ikusezinak izan direla, egon dira, noski, edo hobek izan da ikusezin bihurtu dituzte, ezta? Baieztapen hori berretsi egin izanen duzu, berretsi horregatik diogu susmorik bazelako, tesi honekin. Hori jakinik, igual, helburuetako bat ere izan da, olatz, historiografia patriarkalaren mekanismo zehatzak zein diren identifikatzea, izan da erronka, alegia, ikusezinak zirela susmoa bazenuen, hori berretsi eta, ze mekanismo ditu, historiografiak hortarako, hori lortzeko. Bai, hori da. Batez ere interesetzen zitzaidana zen ikusezintasun hori ulertzea, zergatik dira ikusezintasunak, eta zer nolako ez erramintak bihurtzen dituzte emakume hauek ikusezin. Ze, ideia bat geneukanez, ziurraski emakumea daudela, baino zeintzuk dira, lehenengo gauza, ze oso zaila izan zen, tesia bi zati dauzka, lehenengo zatia izan zen, 3 modu horretan esan da, teorikoa ez, ulertzea ikusezintasuna zer den, zer esan den ikusezintasunaren inguruan, eta behin pixkatez, modu batez ezarrita zer denez ikusezintasuna,
non daude emakume horiek. Orduan lehenengo fasea izan zen katalogazio bat, oso politia izan zela, baina bakartia ez, lehenengo zatia izan zen filmategietara joatea, liburutegietara, eta astea bilatzen. Baina zer gertatu zen prozesu horretan? Emakumeak ez direnez artxiboetan egon, oso zaila da emakumea artxiboetan bilatzea, ez? Orduan, baita ere, orduan, esan, bagien artxibo alternatiboetan. Imaginatu, zinebiko programa ez, zaharretan ez, lehenengo urteetan, ez ala ez da zinebide itzen ez, horraztea bilatzen ez, haber non dauden. Baita ere hemen, Iruñan, IPES, liburutegian ez, hor bilatzea, Nafarroan egiten zen, haiek egiten duten emakume erakusketan, baina baita ere, beste batzuetan, hor astea bilatzen, da orduan agian, akaso izen bat agertzen zen, eta izen hori orduan ez interneten jartzen nuen. Baina horre oso, divertigarria, izenaren arabera, oso izen generiko baldin bazen, oso zaila da, bilatzea zen, imaginatu Mari Carmen bat. Esan zu, nola topatu behar dudan hau. Gero agien beste izen batzuek, esan zu, izen hau irreixa izango da topatzea. Eta behin katalogazio hori eginda, bigarren fasea izan zen, elkarrizketatzea. Posible izan ziren guztiak. Baina niretzat politiena izan zen, lehenengo fasean ez, topatu nituen edo topatu ez nituen emakume guzti horien artean, bapatean adibidez ez, prozesu horretan Yolanda Mazkiaran ezagutu nuela, Altsasuarra, eta adibidez niretzat Yolanda opari bat izan zen, ze hori izan zen politiena emakumen arteko sarea. Ze Yolanda izan zen beste emakume batzuen inguruan, hitzein zidan, eta orduan ez, benetan, eta hau baina ez oso garrantzitsua da, eta argi utzi nahi dut, artxiboa baino gehiago askoz garrantzitsua izan zen, emakume batek beste baten inguruan hitz egitea eta sortu zen sare hori ez. Eta benetan emakume gienak horrela topatu nituenez, zinemagile bat, beste zinemagile baten inguruan hitzein zidan, adiez Yolanda Mazkeranek izen pile bat eman zizkin, baina gero orduan horrei esker Nerea Pagola ezagutune, eta Nerea Pagolak izen gehiago eman zizkidan, orduan ez, hor efekto domino eta sare oso polit bat agertu zen. Ze garrantzitsua beraz elkarrizketa prozesu hori ez da? Guztiz, bai, dena izan zen, bai. Eta pentsatzen dut erabaki batzuk ikerketa abiatu atarian hartzen direla eta beste batzuk aldiz egin ahala, baina adibidez lupa zeren gainean paratu, zehazki ze denbora tarteri erreparatu, ez duzu hausaz erabaki izanen, zergatik erabaki zenuen astea zehazki 1957an, hau da bigarren mundu gerraren ondorenean, eta 1988an bukatzea, hau da 1000 urtekoz aldatzeko zorian. Bai, kasu honetan izan zen, lehenengoa da, lehenengo filma ez, orain arte topatu dugun lehenengo filma, Jani Beloren filma da ez, orduan urte horretan hasten da, eta azkenekoa da, justo, Kimuaken lehenengo urtera arte, pixka bat, aintzindariak ez, lehenengo aintzindariak, bezala geroia egia da, internet, urte gutxetara internet agertu zela, eta beranduago sare soziala, baino ikusezintasunai begiratuz aldaketa handi bat egon zen. Ze gaur egunez, gaur egungo zinemagilekin hitz egin da, emakumea jarritzen dute ikusezintasuna ez pairatzen, baina egia da sare sozialek eta internet agertzea aldaketa handi bat izan dela ez, batez ere ikusezintasunari erreparatuz. Baina batez ere da tesian beti ez tarte bat jarri behar delako, eta gure ideia izan zen, nire zuzendariekin hitz egin da, nahi genuela pixkat aintzindarien inguruan ez, lehenengo emakume zinemagileen inguruan egitea. Hortaz, 1988 baino lehen jardun zuten eta aitzindariak izan diren 30 zinemagile identifikatu eta katalogatu dituzu, genealogia bat proposatu alegia. Izan ere, zinemagile horietako asko sakabanatuta zeuden, diozun bezala, gutxi dokumentatuta, edo erabat kanpoan geratuak kontakizun ofizialetik. Izen horien artean dira, esaterako, dagoeneko aipatu duzun Maria Luisa Elio, gero helduko dioguari berriz, Mirentxu Loiarte, Mirentxu Purroi, Maite Arrieta, Ana Barandiaran, Jurre Ugarte, Yolanda Mazkiaran, Nere Pagola, eta segi genezake zerrendatzen, ahots interesaturen batek kontrakoa pentsatu nahiko balu ere, asko dielako.
Baina genealogia bat osatzea ez da edonolako ariketa izanen, zerekin ibili behar da bereziki kontuz ba, zerbait bereziki delikatua prozesu horretan? Bai, niretzat izan zen lehenengo, nola sortu dezakegun edo nola erregistratu zinemagileak kanon bat sortu gabe, ez genealogia bera sortu gabe. Azkenean tesiak edo berak kritikatzen du kanona sortzea, kanona beti esklusiboa delako, ez? Zerrenda bat egiten duzunean, beste pertsona batzuk zerrendatik kanpo uzten ari zara. Eta niretzat oso garrantzitsua zen hasieratik esatea ez, tesia bera ez dela zerbait finkoa, baizik eta moldatzen, eta behin da berriz aldatzen egon behar den zerbait dela ez. Niretzat hau izan da, lehenengo hasiera bat, baino desio batekin urrengo ikerlariak etortzeko, nire tesi hartzeko, buruz hankaz gora jartzeko, aldatzeko, izen gehiago sartzeko, azkenean hau lehenengo hurbilketa bat izan zen, baino benetan sentitzen dut eta prozesuan ikusita zinemagile gehiago egongo dira. Orduan, nola sortu genezakeen genealogia bat, jerarkia hori kenduta. Orduan eretzat, referente teoriko bat neukan buruan ez, dala Ursula K. Le Guin, eta Ursula K. Le Guinek poltsaren inguruan hitz egiten du, ez? Orduan bai saiatu nintzela pentsatzea tesia poltsa bat izango balitz bezala, jerarkiari gabe. Orduan jerarkia hortan garrantzitsua izan zen ere formatua. Berdin du luzemetraia edo laburmetraia izatea. Animazioa, dokumentala, telebistarako dokumentalak egin baldin badituzte, zazkenean ez, zinema oso klasista da, ez, artea oso klasista da, orduan hor ere jerarkia desberdinak sortzen dira, eta animazioa beti ez, alde batera uzten da, dokumentala, laburmetraia ez, beti fikzioa eta luzemetraia ez, indarra hartzen du. Orduan, niretzat zaiena izan zen, nola sortu dezakegun genealogia hau, berriz jerarkia esklusibo edo kanon hori ez ezarri gabe. Orduan behin da berriz ez, hau baita ere teorian ez irakurtzen askotan ez, esan da, alde batetik esaten duzu, orduan ez dugu kanon bat sortu nahi, baina aldi beren orduan nola erregistratu ditzazkezu izenak ez, orduan zaude hor pixkat ez, oreka baten tensio hartan ez, ze izan ere ez dugu kanona ez bere horretan delako baztertzailea ez, orain esan duzu kanona berez da baztertzailea, baina ezin nuka artxibatu beharra dugula, eta artxibo guztiak direla mugatuak, ez pixka tensio horren artean jokatu behar, ez da? Niretzat hori izan zen zaiena, orduan, biletunen pixkatez poltsa honen ideia ez, modu batez izateko beste, azkenean ez, uste, esparu desberdinetan ikusten dugu, baino baita ere, kasu honetan ez, ikerkuntzan pentsatzeko beste modu batez, ez? Ez bete modu hierarkiko, maskulino, epikoetan, ez, zeintzuk dira 10 zinemagile onenak. Ez, pentsatzea ere, direla poltsa bat, deno gaudela, denok eduki dugula, ez, tarte bat, bere presentzia, eta hastea baita ere ez, ikerkuntzan beste modu batzuetan pentsatzen. Nik honi buruzko parentesi bat dut, eta ez dut egin nahi nuke hobeki esan da, ez dut ematu nahi honetan, baina bolsaren teoria, nik orain arte egia esan da zure apunteetan ez, harakatu zirakurri dudan arte, enuen ezagutzen, igual ez jakina naizelako, baina Ursula K. Le Guinek, 80ko hamarkadan proposatutako teoria bat da, euskaratua ikusi dut dagoela esate baterako fikzioaren garraio poltsaren teoria, ez dakit ederki esplikatu duzu, zure kasu ondola aplikatu duzun, ze adibideren bitartez, baina laburtu liteke zer den teoria honek dioena, beste moduren batera entzuleak ere uler dezan, olatz fikzioaren garraio poltsaren teoria, zeren kontrarioa da, edo zeren kontrastean zer proposatzen du K. Le Guinek den. Bera, gaina oso modu politian, azaltzen du, historia bat kontatzen dugunean ez, eta gizakien historia ez, kontatu denean, beti armarekin ez, hasi dugula ez, labanarekin. Eta berak proposatzen duena da, labana baino lehenago beste zerbait egon zela, eta izan zela poltsa, katilua, janaria,
gordetzeko katilloa. Orduan, bueno, du lehenengo violentzia hori epikotasun hori aurretikan egon zen zaintzea, gordetzea, borobiltasuna, kolektibitatea. Eta orduan, bera proposatzen du hori, lehenengo borroka baino lehenago egon zela elkar zaintzea. Nik kuriosidadez baina lenguan ikusi nuen Rosaliak aipatu zuen, justo. Orain Lux diskoaren promozio elkartzketaiekin ari delarik aipatu zuen, eta ni, hoixe. Azken kontu bat honen gainean, nik hori genealogia bat osatzeko garaian dauden tensioak aipatu dituzunean, ezta? Oso interesgarria da, liburu kolektibo batean utzi zenuen idatzirik Zer horreko latz hausnarketa hau, eta da Iratxe Fresnedak 2025ean, iaz aurkeztutako Dena egiteke dago zinema tirokatu liburu kolektiboan parte hartu zenuen, eta hortan, ez dute karri hitzezitz ze hausnarketa zegoen bilduta, baina aipatzen dat oso interesgarria iruditu zait, ikusezintasunetik ateratzeko modu ideala igual, iradokitzen zenuen, ez dela izanen inoiz begiratu ez gaituzten horiek aitortzea egin duguna, Baizik eta, alegia, igual aukera bakarra ez dela haien begiraden parean, edo helburu finala ez dela haiek aitor diezaguten egindakoa. Kontrara igual, begirada hegemonikoa bera zalantzan jartzea eta desera ikitzea izan daitekela, helburua eta bidea, gauzagietarako. Helburua ez baita bere horretan erdigune hartzea, baizik eta erdigunea bera deszentratzea, zenioen hortan begirada gehiago, kontakizun gehiago eta kontatzeko gorputz gehiago ekartzeko bertara, oso, polita ebitu zitzaidan, eta justo desera ikitzen duelako bere horretan, kanonarena, aipatu duzun bezala, oso interesgarria. Pila bat gustatu zait esan dezuna, egia da, eta, kriston politia izan zen tesiaren prozesu hortan, lehen komentatu dugun bezala kanonarena zenbatetan, gure burua topatzen dugu agian nahi gabe kontraesana, kontraesana eta paradoja tesioan, eta pentsatzen hasten garenean, eta esan dezunarekin lotuta, berdina izan zen, noski, ikusezintasuna, esaten dugunean, noski, ikusezintasuna norekiko. Hor ere konturatzen zara esan duzu, ikusiak izan behar gara baino, norengatik, Ordan nahi gabere nola askotan erortzen garen berriz, ze inoiz begiratu ez gaituzten entzat, begiratu bak izatea berriz, ordan ez, hori agian egin behar duguna da, begirada hori deszentratu, aldatu ordan, momenturo pentsatzen egon behar gara, ze azkenean, beti leku berdinetara, erortzen gara nahi gabe, orduan izatea berpentsatze konstante bat gelditu gabe, ze hori berdina da, begirada aldatu behar dugu, eta ikusezintasuna niretzat garrantzitsua zen, baina begiratza ere guretzat, ze azkenean guretzat izan da kaltea, adibidez, argiena da erreferente falta. Nola gertatzen den, emakumeak ez daudenean nola imaginatu behar zara ez da niretzat, hortik lotuta, tesiaren eretzat ondorio politena, baino gogorrena izan zen, noski nire tesian izan zen, emakume ikusezintasuna pareatu duten emakumeen inguruan ikertzea, baino gogorrena izan zen, aurkitzea ikusezintasunaren alderdi gogorrena izan da, ikusezintasuna pairatzera iritsi ez direnak, Hobetu esan... Araño ere, iritsi ez direnak. Bai, hori da. Ez dutenak aukera materialak edo simbolikoak euki zinemagile bezala irudikatzeko, iristeko, Eta niretza, adibidea izan zen, edo beti nire motorea txikian nintzala nire amonaren aizpak zaintzen nindun. Eta berak izugarrizko ipuinak kontatzen zituen txikitatik beti hobean sartzen ginen elkarrekin, eta esaten nion, izeba kamino, ipuin bat kontatu, eta gaine esaten baino, zuk asmatutakoa zen, hiri guztien zizezkian, berak asmatzen zitunak. Orduan eretzatez, adibidea zen, eta gaur egun jarraitzen du, 90 urte dozki, eta ipuinak eta historioak kontatzen jarraitzen du. Orduan, nire berak ez du inoiz esan ipuina kontatzea historiak ez, baino bere ahalmena idazteko eta izugarrizko idazlea izateko, ahalmena euki zuen, eta badauka, baina ezkean ez nola esatzen da bizitza, zaintza, bera landa eremuan bizi izan, ordan zaintzen egotea ez, horrek kriston eragina dauka, eta ez dauka, ezun aukera simboliko eta materialak euki ez, idazlea edo zinemagia izateko. Ordan eretza,
hori izan zen ondorio argi batez, askotan, hau da ez da bakarrik ikusezintasuna pareatu dutenak, baizik eta ez dutenak aukerarik eduki ez sortzeko edo, bueno, bai, zinemagiak izateko. Akaso aulki hutsaren metafora erabili genezake emakume horiei buruz hitz egiteko, ez da? Bai, hori da, bai. Saiatu nintzen, batesian ez, modu batez, aulki huts horrekin ez, azaltzea. Azken ez da bakarrik egon dira, baizik eta ez dutenak aukerarik eduki hor egoteko. Aipatu duzu askotan baldintza materialengatik ez direla iritsi sortzera, ez dutela aukerarik izan. Zeintzuk ziren orokorrean baldintza horiek edo oztopo horiek ikusi duzu errepikatzen ote ziren arrazoiak ez iristeko sortzera ikertu dituzuen emakumeen artean? Bai, adibidez, lehen esan dizuedan katalogazio horretan, alderdi desberdinak ez, ikusi genituen. Bat izan zen, katalogazio horretan noski izena, jaio ziren urtea, baino baita ere, eta niretzat oso garrantzitsua zen, nahiz eta Euskal Herri mailan egon eta euskaldunak izan, bai zela garrantzitsua non jaio ziren, hau da, ze izatea hiriburua, landa eremua, eta gero Nafarroa izatea, edo iparraldeen ez, edo eaen, eta orduan, ikusten zen gehiengoa Donostiarra zirela, ez orduan hor, bai ikusten dela ez noski, hiri batean bizi baldin bazea, oso gutxi zeuden, ezakit nire arroazu bezalako herri batekoak ez, Salvatierra, edo Tudelan, edo Larrabetzu ez, gehiena ziren, hiriburukoak ez, orduan, hor bai lurraldetasun hori bai zela garrantzitsua, gero ere euskeraz edo erderaz egitea ez, gehienak erderaz egin zituzten pelikula batez ere lehenengoak. Naiz eta beste batzuk egon, Mirentxu Loiarte bezala, Maritxu Urreta ez, hasierakoak izan zira eta euskeraz egin zutela pelikulak. Baina bai, hori argi eta garbi izan zela ez lurraldetasuna eragin bat daukala. Gero familia, zure familian artea lantzea edo ez lantzea, unibertsitatera joan izana edo ez. Adibidez, ez topatu, elkarrizketatu nituen zinemagile guztien artean, unibertsitatera joan ez den zinemagile bat. Orduan ere zebait, naiz eta gehienak unibertsitate publikora joan ere ez, orduan hori ere azpimarratu behar da, lehenengo unibertsitate publikoa dago ez, baina unibertsitatea bera. Gero adibidez, niretzat harrigarria izan zen, ez dudala topatu, Jani Belonen aparte, iparraldeko beste zinemagilerik. Orduan, hori utxune badago, animatzen dut ikerlarien batez, hori ikertzea, baina niretzat hori garantzitsua zen, ze iparralde ere eremu batez ere urte horietan ez, oso landa eremua izan da. Orduan hori ikusten du zenbat eta landa eremu handiagoa izan, orduan eta utxune handiagoa dago. Kasu honetan ere bazterketak gurutzatu egiten dira, ez? Eta kasu batzuetan bazterketa bikoitzak edo hirukoitzak ere jasango zituzten emakume haiek. Bai, guztiz, intersekzionaltasuna ez, noski tesian sartu da ez, niretzat zenbait teorikoki lehen ez dudala esan, zenbait adar edo zutabe ez, handi zeuden bat dala kanonal, esan duguna ez, gero impresizio akademikoa edo historikoa ez, hau da zer idazten den historian, zer idazten den liburuetan, horrek kriston, eragin zuzena doki, eta noski intersekzionalitasuna ez, eta hor bertan sartzen da klasea, generoa, lurraldetasuna, orientazio sexuala ez, eta hainbat ez, zinemagile bakoitzaren inguruan, bakoitzak ez bere intersekzioa dozki ez, eta orduan eragin desberdina dauka zinemagile bakoitzean. Joan gara pixka bat, bortxaz edo atzeratzen, orain ipatuko dugun izenaren presentzia elkarrizketa honetan, baina noski eman behar diogu bere tokia tarte honetan ere, tesiak eta zure ibilbideak oroar olatz, arreta berezia jarri baitio, Maria Luisa Eliori. Nik ezakit zuzenean galdetu norden, eta zuk esplikatu dezazun eskatu, nik okerrago eginen dudelako seguro, edo, pistaren bat eman bintzat, zanen dugu, Mexikon erbesteratuta izan dako zinemagile eta idazle nafarra izan zela, hori bai, eta listo, horretziko duten nor da olatz, eta, zergatik duen papera zure ibilbide profesional, eta, akaso personaleraino ere iritsi da, ezta? Baina, nor da eta nor da zuretzat, bai? Maria Luisa Elio.
Maria Luisa Eliorekin dukidan historia oso politia da, ia, nahi gabe agertu zen ere bizitzan, pozik esan dezaket orain gero eta ezagunagoa dela, orduan oso politia da, eta bere izena interneten bilatzen bali badezue informazio dexente topatuko ez du, beraz oso politia da, eta animatzen zaituzte Maria Luisa Elioren inguruan bilatzea, bere pelikula YouTubeen dago, Euskal Filmategiak ia zahar berritu zuen bere pelikula, En el balcón vacío. Orduan, oso momentu politia dela bere inguruan bilatzeko, eta baita ere bere liburua orain dela gutxi berriz argitaratu zute, orduan oso momentu ona da, baina nire kasuan, ni Barainengoa naiz. Orduan, momentu batean bere aita Barainengo jabea izan zen, ez? Barainen landa eremu bat zenean. Eta, momentu batean, beraitak erabaki zuen landa eremu hori bere langilei ez saltzea. Orduan, momentu horretan ez, Nafarroko alderdi eskuindarrak ez, hitzeiten ari gara 1920 urtean, edo ikusi zen, orduan gizon hau komunista bada. Orduan ez, gerra ez lehertu zenean aitaren bila, Luis Elioren bila joan ziren. Orduan Maria Luisa Elio 10 urtez zeuzkala momentu horretan, familia guztiarekin Frantziara ez joan behar izan ziren, eta Frantziatik Mexikora. Aita hemen geratu zen, Iruñan, eta liburu bat idatzi zuen ere, bere ibilbidearen inguruan, baina 10 urtekin, Maria Luisa Elio erbestera joan zen, eta noski oso bizipen traumatikoa izan zen, urte batzuk Frantzian eman zituen ere, eta hor, erbestean zegoela, 2 liburu idatzi zituen, orain dela gutxi berriz ez, editatu dituztenak, eta pelikula egin zuen. Eta, nire kasuan izan zen, Barainengo liburutegiari Maria Luisa Elio izena jarri ziotelako. Orduan ere hori ikusten dugu, lehen esan dugun bezala ez da garrantzitsua denez, olako gauza txikiak egitea, azkenan oso handiak dira. Nire kasuan horri esker, ze interneten momentu horretan, informazioa zegoen, baino oso gutxi. Orduan, horrelako ekintza simbolikoak, eragin handi bat dokite, ze horri esker, izan zen interesa piztu zitzaidala, bilatu nola interneten, eta orduan TFM-a beringuran idatzi nuen, gero tesia ez, eta orduan, bitu ez, horrelako gauza txiki batetik, zenolako abentura. Entzunen dugu Maria Luisa Elioren ahotsa, ekarri dugu, pilula batean, bai? Zer zioen, bere garaian. La película es un pensar y pensar mío de años y años y años en los que yo solo podía pensar en aquella niñez, en aquella España, darle vueltas y ya en un extremo de soledad y de angustia sale ese texto de la película que yo no había vivido. Ahora, es hasta tal punto la fantasía exacta a la realidad que cuando yo vuelvo a España y vivo esa fantasía del balcón vacío, que pasa a ser después en un libro mío, Tiempo de llorar, la realidad, en 2 frases está dicho todo. Mi libro empieza diciendo, ahora me doy cuenta que regresar es irse. Es decir, la imposibilidad total del regreso. Maria Luisa Elio entzun dugu, eta justo erbestean bizitako horiek gogora ekarrizuk esplikatu bezala, ezta? Dena dela hemen, el balcón vacío pelikula, aipamena berak ere egin dio, entzun dugun audio honetan, senar Jomi García Eskotekin egin zuen, eta hontan ere badago, ezta? Zertan arakatu, eta zuk horri propio erreparatu zenion, aurrez egindako ikerketa hortan, eta baita orain tesian jaso ere, ezta? Olatz, zer da berezik kasu honetan? Bai, hori da. Nire lana izan zen TFM-an gero ja tesian ez pixka bat landu nuela, eta batez ere ez argi geratzen dela justo lehen komentatu ezun liburuan Euskadiko Filmategirako idatzitakoa. Hortan eretzat asko interesatzen zitzaidana zen, eta berriz ikusezintasunara itzuliz, ikusezintasunak modu desberdin asko dauzka. Askotan, batzutan agian pentsatu dezakegu ikusezintasuna oso modu argi batean, ez?
gizon batek, zure senarrak, zure izena izkutatu du, argi eta garbi, baino beste batzuetan askoz, oso sutila da, eta orduan zaila da, hain sutila denean, ulertzea edo azpimarratzea, eta niretzat hori da ikusezintasunaren modu bat, kasu honetan Maria Luisa Eliorena. Bere kasua izan zen, pelikularen inguruan asko hitz egiten da, baino beti pelikularen inguruan hitz egiten denean, zuzendaria horrela jarrita dagoelako kredituetan, Jomi García Scott da. Orduan, niretzat pixkalana izan zen, nola definitu dezakegu autoria, ez? Autoretza hori. Zer da autorea izatea? Jakinda ez, autoretza bera oso ikuspegi maskulinoa, patriarkala, europearra, txuria, dokila, ez? Orduan hor, irakurtzen Maria Luisa Elioren inguruan, esan, eta zen olako garrantzia eukizuen Maria Luisa Eliok, eta garrantzuna zer esaten zuen berak. Orduan hor, hasi nintzen ikertzen ez, eta egia da, pelikula egiteko ideia Maria Luisa Eliorena izan zela, Kuban zeudenez, Kubako errevoluzioan, eta orduan ikusi zutenean ez, mugimendu militarrakalean Maria Luisa Elio gerra zibilaz oroitu zen. Orduan hasi zen, batean barruan zeukan guztia idazteko behar horrekin, eta hasi zen idazten. Gero izango, idatzi horiek izango zirela en el balkon bazioren gidoia. Orduan, hori ideia eukizuen testu horiek idazteko, eta Jomi García Scott bere senarra zena, pelikula bat egin ez duen. Orduan Maria Luisa Elio beraren gana joan zen, eta esan zion, Jomi, pelikula bat egin nahi dezu? Pelikula bat egin behar dugu. Eta Jomik esan zion, baino ez daukago diruik, eta ez kezkatu gure lagunen hartan pelikula egingo dugu. Eta pelikula egin zen, erbestean zeuden errepublikanoen artean haien poltsikotik ordainduta. Eta hori idazten hasi zen, baina orduan pelikula bere historia kontatzen du, esan dizuedan historiorez, 10 urtetik Frantziara joan zera, lehenengo Elizondora, Elizondotik Frantziara, Frantziatik gero Mexikora, eta itzulia, ez, zer izango zen itzultzea. Momentu horretan berak imaginatzen du zer den itzultzea, ze oraindik ezukan eukerarik euki itzultzeko. Orduan, hori, gidoia idazteko, pelikula egiteko bere ideia izan zen, bera gidoia idatzizun, gero bera muntaian egon zen, eta elkarrizketa desberdinetan, esaten dute ez, nola aserretzen zen, ez zenean berak nahi zuena, ez, hau horrela egin behar duzu edo ez, hau ez zai gustatzen, gero baita ere gerrabaketan, presente egon zen, berak ahotsa jartzen du pelikulan, bera ere agertzen da aktore moduan, eta elkarrizketa batean ez, azkeneko urteetan galdetu zioten ea pelikularen inguruan ez, eta berak esaten du pelikula berea dela ez. Beti izan zela berea, eta bera horrela ez, saiatzen da modu batez ez, errebindikatzen. Eta horitzen naiz, irakurtzen ez, batzuek esaten zutela, zergatik ez azkeneko urteetan Maria Luisa Eliok saiatzen zen, bere senarra, exa ez, gero banatu zirelako, modu batez ez, esaten pelikula ezala Jomirena, bizik eta berea zela ez. Eta niretzat garrantzitsua izan zen, ulertzea ez, edo saiatzea ulertzen zergatik ez, eta gauza hauetan ez, beti olako ikerkuntzetan zaila da ez, baina niretzat garrantzitsua zen ikustea, modu batez Maria Luisa Eliorentzat ere ikusi zuela urteekin bere izena desagertzen joan zela, ez da pelikula mantentzen joan zela, en el balkon bazio, Jomi García Scott, en el balkon bazio, eta bilatzen hasten zarenean bakarri da, Jomi García Scott, Jomi García Scott, Jomi García Scott. Hori jendeak pentsatuko zuen, ez? Bere iziondotik, ez da, mendeku gixara, emazte hoi ankerra hau ari desaiatzen, bere senarra zenaren izena, ez, imaginatu betzaket ze erraza denez, alakoa eraso egitea, aitzakia hutsoiekin, ez da. Orduan, niretzat hau, hor ez, olako egoerek pentsaraztera, edo mintzatez pixkat izatea ikerkuntza, edo horrelako gogoeta bat, ez, irekitzea zergatik, ez, eta galderak egitea gure buruari. Kasunekin ez esan nahi Jomi García Scott ez izatea bera zuzendaria izan zen, eta kriston lan egin zuen, eta gogoa jarri zituen, horregatik esaten nuen hasieran, ikusezintasunez zaitasun hori batzutan, ez definitzea zaila dela, ez dela hain argia, baina argi dago
Maria Luisa Eliok presentzia bat eukizuela, ez? Eta bintzat autorea izan zela, baino bere izena ez dago. Azkenean, lehen esan dugun bezala ez, zinema klasista da, hierarkikoa, eta autore teoriaren inguruan ez da, orduan da, Jon Miguel García Scott, genioa ez, pelikulak egin zuena, eta Maria Luisa Elio alde batera gertzen da. Eta ez dela, ez da ere kasualidadea ez, emakumeak batez ere beti gidoian egon direla, lan kolektiboetan, lan anonimoetan, orduan horrerez, begirada batez eman behar diogu zergatik, ez? Horregatik kontu handiarekin ez hartu behar dugula. Ze azkenean, autoretasun handia aukizuen Maria Luisa Eliok, orduan bere izena ere reibindikatu behar dugu, esan ditudan gauzen gati, baina batez ere berak esaten zuelako, ez? Azkenean pelikula ere berea zela. Beste izen bat ekarriko dugu izpidera, dagoeneko aipatu baina sakon heldu ez diogunetako bat izan da. Mirentxu Loiarte, nahiko genuke ona ekarri, gauza askorengatik, baina besteak beste tesia lantzen ari zinela, olatze orduan zendu baitzen Mirentxu Loiarte zinemagilea. Lantzen edo azkeneko parte honetan, ez da? Izan ere gogora ekarriko dugu, Mirentxu Loiarte zinemagilea 2025ko irailaren 3an hil zela. Eta, esanen dugu behintzat, zu garaiz heldu zinela harengana zorionez, eta izan zenuela hastia aurrez elkarrezketatzeko. Inorke, pista bat ematearren, Mirentxu Loiarte izan da euskarazko film bat zuzendu duen lehenbiziko emakumea. Irrintzi, 1978an. Esan dakoa, garaiz ailegatu zinen, behintzat. Pozori baduzu, ez da, olatz behintzat? Garaiz, mintzatu izanarekin. Bai, egia esan da, bai. Eta, berai elkarrizketa gutxo gorera urtebete lehenago egin nion. Eta oso politia izan zen, eta batez ere ona ekarri nahi dut, berak esan zian esaldi batez, ezabatzen bali manauzu ez naiz existitzen. Argi esan zuen, eta bere kasua oso kasu gogorra da, ze ikusezintasuna zuzenean, berak pairatu zuen, 70 urtez, ez? Orduan oso gogorra da ikustea, behintzat ez, bere azkeneko urtetan, egia esan da bere izena asko reibindikatu dela, eta batez ere Iratxe Fresnedak egin zuen pelikularekin, Iratxe Fresneda nire tesiko zuzendaria da, eta ekizon zorte izan zen ez, beraekin lan egitea, eta Iratxek egin zuen guztia ez, eta oso politia izan zen ere ikustea ez, Mirentxu Loiartekin hitzein nuenean ez, bera bazeukala indarra pelikulak egiteko. Eta sentzian, berak bai sentitzen zuela ez, pelikulak egiteko jarraitzeko, eta zen ez esaten, ez duela pelikulek egingo, ez, ikustea ez, indar hori ez, sortzeko grina ez, hor zeukala oraindikan. Izan ere, Iratxe Fresnedari ere, orain aipatuko dugu, Iratxe Fresnedak Mirentxu Loiarteri buruzko irrintziaren Oiartzunak dokumentala egin baitzuen, eta Fresnedari berari ere, esplikatu zion Loiartek ze grina zuen filmak egiteko. Y a mí el cine me encanta porque trabajas con el silencio y en pleno silencio está diciendo, con el sonido, con la imagen, con las caras, con los paisajes, con todo a la vez. Y luego encima tienes la oportunidad de montar aquello y darle ritmo prácticamente de una danza. Si quieres. A mí me gusta el lenguaje del cine. Sí. Eta Mirentxu Loiarteren harira aurkitu dugu, hemerotekan arakatuta, azken hilabetetan idatzi den beste kontu interesgarriren bat, eta injustu ere ikusgaitasunarekin zer ikusia duena. Zergatik, Euskal Zinemagintzan alako garrantzia izanik ere, jasotako aitortzari dagokionez ere esanguratsua delako, esan dugun gixara, Loiarteren kasua. Hain zuzen, Danele Serri Ugartek, iazko urrian, alegia Loiarte zendu eta gutxira berrian plazaratutako artikulu batean aurkitu dugu islatuta, askok ari dagokionez, zinemagilari dagokionez, sentitutako zerbait. Sarri Ugartek honela dio besteak beste, autoretik harago izeneko zutabean. Zuetako batzuei ere antzeko zerbait gertatuko zitzaizuen agian. Iratxe Fresnedaren irrintziaren Oiartzunak dokumentalaren bitartez izango zenuten akaso, estreinako aldiz Loiarteren berri.
Eta behar bada, zeuk ere galdetuko zenuten, zeuen kautan edo lagun artean. Baina nola da posible orain arte ez ezagutu izana persona hau, Euskal Zinemagintzaren korronte berritzaile bateko kide hau, irrintzi pieza aitzindariaren egilea. Egia esan mundua eta munduari eusten dioten sistemak zer nolakoak diren aintzat hartuta, erraz asko ulertzen da nola izan den zehazki posiblea lako zerbait gertatzea, hainbat aldiz gertatzea. Jende askok esplikatu du, baina laburtzearren, esan dezagun honetan guztien faktore guztiz erabakigarriak direla, generoa, eta Euskal Herriaren iragan mendeko historia. Bai eta modu zabalagoan, autorearen kategoria ere. Auteur, frantsesez zein ingelesez, beste arlo batzuetan jeinuaren eta maisuaren kategoria dei geniezaioken moduko zerbait. Horrela, Sarri Ugartek ederki jaso zuen, orain, ez da, komentatzen ari garen hori guztia. Bai, oso polita, eta mingarri aldi berean ez, ekarri dezun testua, eta lotura handi badauka, lehen ez dudala esan, eta justo ez, Mirentxu Loiarte adibide izugarria da hortarako ez, tesian ikusezintasunaren inguruan ikertzen, hizkuntza ikertu nahi nuen hau da, euskaraz egitea eragina dauka ikusezintasun horretan, eta euskara baino noski eragin badaukala ez, gero proiekziora begira ez, baina batez ere eragina zeukana euskalduntasuna zen, da, eta hori da batez ere eragina auki duena. Euskal Herrian inguruan hitz egitea. Horrek bai, daukala eragin handi bat. Euskara baino gehiago oraindik handiagoa da ez, euskaren inguruan hitz egitea. Edukia beraz. Bai, edukia bera. Euskalduntasuna lantzea. Eta hori izan zen ez, Mirentxu Loiarteren ikusezintasunaren ez, arazo handiena ez, politikaren inguruan sortzea, pentsatzea, hitz egitea. Eta, hori pentsatuz ere, bai, hemen gehitu nahiko nuke, nire kasuan gertatu dela ez, saiatu nintzela tesia bekari gabe egin nuen. Eta atzera bota ziaten baita ere arrazoi ideologikoengatik. 200 pertsonen artean ez, azken aurrekoan izan nintzen. Eta horoitzen naiz, nola izan daiteke hau. Eta eskatu nuen ez, bidaltzea, abertzergatik eman ziaten horrelako puntuazio txarra. Eta Madrilgo agentzia batek zuzentzen zuen. Eta hasi nintzenean haien ez, komentariak irakurtzen, benetan lotxagarria izan zela ez, esaten, definitu barko nuela zer zen euskalduna izatea, nola izan zitekeen Frantziako zinemagile sartzea, Espainiako euskal emakume zinemagileak oso ikertuta zeudelaz, nire kasuan euskaldunak zirenean ez, orduan, azkenean ez gaur egun oso antzeko jarritzen dugula ez, eta niretzat baita izan zen, hasiera noski, kriston disgusto, negarra, baina gero ez nuen, ez, aldrebez ez, jarraitu bar dugu, orduan, hau da, anekdota txiki bat, baina, marea, Mirentxu Loiarteren kasuan ez, argi dagoela ez eragin hori eukizuela ez, edukiak esan dezuen bezala. Ohar garrantzitsua, zalantzari gabe. Esan behar dira gozaiek. Bai, eta eskertzen da, argia izatea. Olatz, zindugu aztu, bazterkeriak eta ikusezintasunak garaian garaiko zinemagilei egiten dien kaltea dagoela batetik, baina gainera ondorengo belaunaldiei eragiten diena ere hor dagoela. Eta erreferenterik ezak, edo beki esan da, aitortza jaso duten erreferenterik ezak, ezinbestean malkartuko diola bidea zinemagintzaren bideari lotu nahi zaion gazteari. Zentzu hortan, zure ustez, akademian eta geruza sozialean zeinetan egin behar da lan handiagoa erreferente horiek ikusarazteko edo nola batean eta bestean? Bai, alor guztietan lan egin behar dugu, guztiek daukitelako ez eragin azkenean ikusezintasun horretan eta zinemagileen eta pertsonen sufrimenduen gantz, azkenean sufrimendua da ez, batez ere, adiez elkarzketetan batez ere hori izan zen, aterazen gehiena ez, elkarzketak opari bat izan ziren, eretzat hori izan zen ez, garrantzitsuena, haiek irikitzea eta hitz egitea, eta entzutea oso polita izan zen, baina ikusezintasun horrek zauri handi bat uzten du. Eta zauria ez lehenengoa zinemagileetan da ez, pertsona moduan ez, geratzen zaizun zauria, zergatik ez
ez naute zergatik ezin izan pelikula bat egin, zergatik ez dira neregana hurbildu, baino azkenean hain artean ez adibidez ere, referente falta bat zegoen, orduan ez, edabideetan emakumeen inguruan hitz egitea ez bakarrik haiengatik baizik eta gero ez gizartearengatik ez balin badugu haien inguruan hitz egitez, horrelako espazioak ezuek daukazuten hemen daukazuten horrelako espazio bati eskerrez, azkenan kate bada ez, gaur esan dugu Nerea Pagola eta batek esan, eta bere inguruan bilatza ez, edo Jurre Ugarte ez, eta hor astea kate moduko batez emakumeen inguruan bilatzen. Orduan lehenengo edabideak honen inguruan hitzein behar dute, baina baita ere akademiak, azkenean ez, akademia da pixkatez, lehen komentatugun klasismo hortan ez, autoritatea ezartzen duena, ez orduan, dirudiez, liburu batek esaten duena, eta gero, liburu batek esaten duena da, pertsona batek pentsatzen zuena, ez. Orduan, askotan ez ere pixkat indar hori, noski, lana dala ez, eta hori ez, baloratu behar dela, baina inoiz aztu gabe, azkenean pertsona baten pentsamendu subjetibo eta limitatua dela. Eta hori beti, baztertzera eramaten duela. Orduan, noski akademia, argi eta garbi, astea ez bagian unibertsitatetan zinemaren historian behintzat ez zinemagile bat, ze oso larria da nola izan daiteke ez, gaur egun horrela jarraitzea, hainbeste daudenean, argi eta garbi denean, oraindik jarraitzea emakumeak sartu gabe, eta zer esanik ez gure kasuan, euskal emakumeak hainbeste egonda ez, baina baita ere edabidetan, sare sozialetan, hori gaur egun, benetan hori dela, eta oso politia da ikustea ez, euskaraz, Instagramen ez, ikustea, euskaraz mintzatzen zinemaren inguruan, zinemagileen inguruan, baina alor guztietan, nire kasuanik zinema esaten da, baina hau ez, eraman dezakegu alor desberdinetara. Baina orduan, lagunen artean ere, eske garrantzitsua familian, eske dena da, ez da bakarrik ez, edo akademia, edo edabidea, baizik eta, alor guztia sartzen dira. Eta apunte txiki bat eginen dugu hemen, erreferenteak ikusarazteko bide egoki bat izan daitekelako hain zuzen Noka programa. Ez genuen aipamena alde batera utzi nahi, izan ere abian da emakume zinemagile hasiberrien lanak sustatzeko Noka programaren 3. deialdia. Euskal Herri osoko emakumezko zinema zuzendari eta ekoizle hasiberriei zuzenduta dagoen laguntza programa bat da, eta proiektuak aurkezteko epea otsailaren 6 arte, egonen da zabalik. Ederki, jasota apuntea, eta bukaerara hurbiltzen ari garenean, orain bai, alabe arrezildu behar diogu, hemen gordea genuen gai bati, eta zera da, zure ikerketako latz, proiektu zinematografiko bat ere badu, bere barnean. Udalbiltzaren geuretik sortuak programaren gerizpean ondu duzu, film hibrido bat, alaxe esan genezake, orain esplikatuko diguzu, zer den hori. Aurrekin batera egina, eta zer eta ikusezintasunaren gaia lantzen duena. Ikusentzunezko lenguaian. Lehenbizi, spoilertxo bat, garriko dugu. Alda izen emakume bateko zena, gulea, zurie, kirruekaz, soineko bat morea, eta fraka bakero batzuk. Alda izen hile lizua eta hile mairroia. Baina gauza bat, zenbat urte alkingo deuz? Kusi, zer ikusi, joize bat azten nana, begira, ez, belarra, bai. Ikusi, zer ikusi, joize txueta azten dana, agaz. Arbolak, bai. Pasen ez zuetxak. Izeko kaminok beti ipuina kontatzen deuz, berak asmatzen deusenak. Egunero lanera joaten da, eta ez dau libururik irakurtzen. Ez dakit nondik ateratzen dauzen abentura guztiak.
Zederra. Kamino agertu da, abiontan. Bueno, hori, eskapatu zaizera, baina zera ditu, Olatze, zer dugu hemen, ikusi zioten aurrek kantuan, zer dugu hau? Bueno, hau egia esan da, ere beste opari bat izan da, oso politia eta bapatekoa ez izan zela, lehen esan dudan bezala, ja dirudia oso pixuan izela obsesio moduko badaukadala ez, ikusezintasunaren ideiarekin ez. Eta ordan, tesiaren inguruan, tesia idazten nengoen ez, ikusezintasuna, berdina izan zen ez, modu, zinematografikoan ez, sortzaile moduan ere ikusezintasuna landu nahi nuen. Lehen esan dudan moduan, niretzat gogorrena izan da ez, ikusezintasuna ez, pairatu duten edo ikusezintasuna ez, alderdi gogorrena dala sortzeko aukerarik euki izan ez duten emakumeen inguruan. Ordan, ideia hori buruan eukita ez, argenekan pixkat tesiatik abiatuta, ikusezintasunaren ez alorrau lantzea, beste modu batez, eta akademiatik atera alizatea. Orduan, pelikula hau sortu zen, lehenengo gauza ez, geureti sortua bekari esker, orduan, hemendi, 1000 esker ez, udalbiltzari, ideian ez sinisteagatik, eta horrelako aukerak emateagatik, azkenean garrantzitsua direlako. Eta kasu honetan izan zen, niretzat batez ere eta pelikula honetan politena izan zen prozesua bera, ez, lantzea. Ia modu, noski gero atera dena ez, dela pelikula, laburmetraitxo bat, baino batez ere prozesua bera. Eta kasu honetan izan zen, Larrabetzuko eskolan lan egin nuen, Larrabetzuko eskolako klase batekin, momentu horretan bigarren mailan zeuden klase batekin, eta oso politia izan zen haiekin ikusezintasuna lantzea. Lehenengo egin genituen ikastaro txikitxo batzuk, zer da ikusezintasuna, zer esan nahi du haientzat, eta horren eskatu genien ez, haien etxeetan ez, galdetzea emakume bat. Haientza garrantzitsua zen, ekarri zituzten testu moduko batzuk, eta gero haiekin izan zen, behin ikusezintasuna eukita, guazen emakume batez elkarrekin sortzera. Ikusezintasuna ez pairatu edo duen emakumean, eta elkarrekin sortzea ez. Azkenean ez garrantzitsua zelako emakume hori sortze horretan ez dalako inor zehatza, baina aldi berian ez emakume asko dira ez. Gure inguruan dauzkagun emakume anonimo asko ez. Nere kasuan nere Izeba Kamino bezala, baina nere amama eta nere amona bezala ez. Niretzat izan direla beti ez, argia ez, esateko hori tesiaren defentsan ez, esan nuela, nere amama eta nere amona izan ziren argi utzi zidatena ikusezintasunaren esanaia, zer da ikusezintasuna pairatzea. Orduan, haiekin, umeekin ikusezintasuna, pelikula sortzea, orduan, haiek sortu zuten abentura batez, emakume horren bila ateratzen direla ez, eta udan grabatu genuen, eta oso politia izan zen, benetan, umeetaz guztiz maite mindu nintzen, oso politia izan zen, haiekin ikusezintasuna lantzea, bai klase, baina baita gero kanpora ateratzea ez, Larrabetzuko herriarekin ez, eta urrengo hilabetean, otsailean, pelikulaia Larrabetzon aurkeztuko dugu. Osongi. Ze ederra proiektua eta ze ederra gainera aurrekin lantzea egia esan. Olatz Ovejero Alfonso, mi esker, plazer handia izan da zu entzutea, azalpen hauek guztiak entzutea, eskerrik asko benetan, eta eskerrik asko egiten duzun lanagatik, Euskal Emakume Zinemagileen genealogia berriak sortzeko eta zabaltzeko, eta beraz, entzuleak gonbidatuko ditugu, bai ikusi-makusi eta zure gainerako filmak ikustera, eta baita Maria Luisa Elio eta historiak itzalpean utzitako gainerako Euskal Emakume Zinemagileen lanak, ezta? Horiek ikustera animatuko zaituztegu, eta hoxe, eskerrik asko benetan Olatz, bihotz-bihotzez, eta bide batez entzule, zuri ere eskerrik asko. Onaino ailegatu izanagatik, izanen gara besteren batean, ez da, Olatz? Bai, mila esker baita ere zuei, aukera honengatik, eta, espero dut beste momentu batez ez, gehiago hitz egitea, eta berriz animatzen zaituztetez, komentatu ditugun zinemagila bilatzea, haien pelikulak ikustera, ze benetan pelikula zoragarria diela, oso politak izugarrizko lan egin dute, eta azkeneko gauza gehitzeko, Elena Tabernak ez, Elena Taberna elkarrizketatu nuenean, oso esaldi eder bat esan zidan ez, erresistentzia badagoela emakumeen izenak esatera. Orduan guazen haien izena behin da berriz errepikatzera, eta mila esker.
Ez dira desgastatuko, esategatik, beraz esan ditzagun. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Agur.